Ni junintzanian klauna ikastera erik degontzen eskolara, Ibizara, nik klauna paiasoa ikasi nahi nuen, baina han argi zeukaten paiasoa erakusteko bufoia erakutsi behartzela, ez? Bata darako argia eta beste iluntasuna. Eta orduan, nahiko askatzaileak dira biak, hala ere norberaren ispilua dira, orduan askotan igual topatu aldozuz gauzak, ez dituzula oso gogoko ikustea. Baina, bueno, orduan netako oso askatzailea izan zen, han egitea lehenengoz bufoia. Hori, gorputza eranlatu, orduan zara gizarte honetako azken eslaboia, orduan bueltan zatoz danetatik, orduan danataz egin dezakezu barre, eta horretarako haukin bar da ere botere handia, edo jakin bar da izaten eskenatokian horretaz barre egiteko, eta ez emateko, eta jendeak sinisteko, ez?